Dakizuen bezala Santixabel jaietan bete-beten gabiltza, eta gaurko honetan 43. dantza solte txapelketa izango da frontoi honetan ikusteko aukera izango dana. Dakizuen bezala Zumardi elkartea da antolatzailea, nola ez Zumarragako udalaren laguntzarekin, eta gaurko honetan oholtza gainean 8 bikote ikusiko ditugu. Hauek fandangoa lehenengo Antxinako Ama txistulari taldearen laguntzaz eta ondoren harina dantzatu beharko dituzte Zumarragako trikitixak jota. Datozela beraz, lehenengo bikotea osatzen duten Azpeitiko Jonander Iriondo eta Maider Arrieta. Hauek ere Azpeititik datoz, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga. Azpeitikoak izan dira lehen bi bikoteak eta Urola Bailaran edo Urola Goierrin edo jarraitzeko 3. bikotea etorriko da gora. 3. bikotea bertakoa Ezkio eta Zumarratik datoz, Mikel Idiakez eta Sara Bidarte.
bikote pasa zaizkigu lan erdietarako laugarrena dator ondoren, hauek eitzan bera junda bilatuko genituzke, Zaldibite Ibarratik, Ibai Jimenez eta Iratxe Lizarburu. Bosgarren bikotea izango da jarraian Oholtzara etorriko dana, eta hauek ere Azpeititik datoz, Amets Amubieta eta Larraitz Larrañaga. Ibarratik datoz, Mapi Egues eta Ane Zubeltzu.
Lehenengo bikotetik hasi eta hilaran lehian ikusteko azken aurrekoa ere iritsi zaigu. 7. bikotea datozela Oltzara Azpeititik Mikel Subinas eta Maite Beobide. Eta 8. bikotearen txanda ere iritsi da. Beraz, lehian ikusiko dugun 8. eta azken bikotea Urnieta eta Bilabonatik datozen Aitor Gartzia eta Oiane Aiestarane gozatua izango da.
Eta fandangoaren ondoren harina dantzatzera datozela 5. netik 8. bitartean ordenan aritutako Ametsa Mugieta eta Larraitz Larrañaga, Mapi Egues eta Ane Zubeltzu, Mikel Subinas eta Maite Beobide eta Aitor Gartzia eta Oiane Aiestaran. Datozela herrikoen saria jasotzera 150 euro eta Garaikurra Mikel Idiakez eta Sara Bidarte Ezkio eta Zumarratarrak. Sari ematen Luis Mari Arrieta eta Jose Ignacio Lizarraga Naparra. Eta hurrengo 3 sariak berriz atzeko aurrera emanda, 3., 2. eta 43. edizio honetako bikote nagusiarena izango da. Beraz, datozela 3. postuan sailkatu diren Ibai Jimenez eta Iratxe Lizarburu, Zaldibi eta Ibarrakoak. Hauek 200 euroko diru saria jasoko dute Josu Elgarrezta elkarteko lehendakariaren eskutik. Urrengo holtza gainean berriz, 2. saria jasoko duen bikotea izango durugu, 240 euroko diru saria eta Garaikurrak, eta 2. postua Ametsa Mugieta eta Larraitz Larrañaga Azpeitiarrentzat. Jaso dituzte sariak, Josu Elgarrezta eta Mikel Serranoren eskutik, argazkiak atera ere bai, eta 43. dantza solte txapelketa honetako bikote txapeldunaren berri jakiteko unea heldu zaigu. Ez dira 2. oso urrutikoak, hauek ere Azpeitiarrak, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga. Txapela eta zapia jasoko dituzte, horrez gain Garaikurrak ere bai, eta 300 euroko diru saria. Naparra eta Luis Mari Arrieta Garaikurrak banatzen, eta atzetik etorriko dira txapela eta zapia ere.
Eta 43. dantzasolteko edizio hau amaitzeko modua txapeldunak berriro ere dantzan ikustea izango da.